Egun gogorra. Kezkatuta, Jasmin? Ez, kezkatuta, ez. Bueno, kezkatuta, egun gogorra. Zergatik? Zer dela, eta? Bikinia probatzeko eguna izan da. Oh, Bai, eta? beti iristen da, momentu bat bikinia probatu behar dana. Eta zer? Ta? Zer? Zu zer? Zakua beteta, bizka bat, edo? Zakua beteta, Ja. eta pentsatzen egon naiz. Zakua bete dugu, zakua ustu dugunean. Pixua kenduguk miluzen, eta... Bueno. Venga, datozela gure lehiakia! Pozi gaude, hori importantea. Peru eta Naia, Mikeletaritz, Naia eta Maili. Ondo, Peru, beteranen leku hartuta, beteranen agurra, Gregorio bezala, bai. Oso ondo, Gregorio gogoan, bitan. Peru eta Naia, bueno, Peru zelan zabiz? Ondo? Ondo. Ondo. Bosgarren saioa. Peru Naia zama duz, Peru? Ja, rabiakin, ja. Ja, gogoz, egiteko zer. Baina galdetu dio Peruri, Ondo alare, bai. Eskerra galdetu dio Peruri, bestela. Ondo, zer da? Ze gogorekin zatoz Ondo, baino finala iristeko gogoan. Ondo, baina irabazi nahi duzu diru pixka bat ere. Ondo, baina dirutxue hori bada. behar dugu. Lagunek zer diote, Naia Peru? Zeuek animatzen, Bai. gauero, baina... Ai, ona za, animo. Ja. Baina Peruri galdetu diogu. Hauria. Gazteizen ikasten, Peru eta Naia, Zarautz eta Oiartzundik datoz, eta ia gaur zer egiten dugun, behintzet, bueno, oso atsegina da, bat ere goti, Zeo zer da, ez da? Peru Naia? Hori bai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Esker. Mikeletariz gurean, bigarren ez, ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Bueno, eta zuek iritsi eta lehenbiziko finalaia jokatu duzue. 175 euro irabazi ditugu. Ze aurreko zakuarekin, ze aurreko Migilu zen izan eta zakua irabazi zenuten, ze egin zenuten diru horrekin? Bidaiatu. Eta arzaken bazkaldu genuen. Bai, Bai. Eta bidaiatu ere bai. Eta bidaiatu Kroaziara joan ginen, bai. Elkarrekin dena. Bi sako atera genituen. Bai, ez da. Bat izan zen lehenbiziko saioan irabazitakoa, eta gerora beste bat ere Bai. irabazi zenuten. Bi zaku. Ondo. Orain, zakua irabaziko bagenu, Mikel Aritz, bestelako proiekturik edo badugu, elkarrekin egiteko. Sako honekin txinara, bako matez? Bueno, txinoetara. Erosketa egitera baita ere. Gauzio oso politzetaz. Bai, oso gauza polita Bai, daude oso tartean. politeta. Ez duzu pentsatu, Ez du pentsatu. diruarekin. Ez, ondokan ez. Eta zuzenketa zuei bazarrak esaten da, ez dira txinoak esaten. Dena nik esan dudan arren. Dena dela! Irakaskide izandakoak, Mikel, zu orain alere ari zara irakasle non? Zumaian. Zumaian. Nahiko institutuan. Eta? Ba, ondo. Bai. Jatorrak ematen dute, bai. Ematen dute. Ja, gero ezagutagoan ez da, baina ematen dutenez. Bai, ez ondo guztara. Gainontzean Wikipedian ere bai, aipatu bezala. baita. Zure Wikipedia editatu duzu? Nere Wikipediaik ez dago. Ja, hori ja Hemen zen informatua. ego handiegia, ez da? Nirea sortuko dut. Zakua irabazizkero bai, Ez dakit, ba. Bueno. Aritz, Zaku honekin bai. Zu UEZin irakasle, Bai? eta gaurkoa izango da saio berezi xamarra. Bai. Zugandik nahiko gertu direlako, Ezkerraldean. hain zuzen, UEZiko bi ikasle. Bai. Zu ikasleekin eta ondo oroar? Bai, honek ez dira nire ikasleak, Bueno. Bai, bueno. Zurekin ondo? Ikusiko bukatzean, ze... Oso ondo. Biztaz eta bai. Eta horrekin ja, animo bikote sorte hon, eta Naia irugarren eta bikotea. bai, biztaz bai. Zemuz neskak? Ondo, urduri pixka. Bueno, Naia, non guztarazu? Ni lazkautara. Eta ze ikasten? Humanitate digital globalak. HDG. Atxedeke. Zemuz da? Ondo, oengoz ondo. Mairekin besteak beste? Mai, Bai. klasekideek? Bai. Lagunek? Baita ere. Zu nondarra maili? Ni usurilarra. Zurri darra. Bai. Zeinen idea izan da, miluzera etortzie? Bilona. Bizona, ondo. Bai. Eta Aritz ikuste duzu fakultatean edo? Bai, claro, bai. Eta ze fama daukan? Bueno, interpreta daiteke zerbait, Ekain helduko da. Ekain helduko da. Gaur, ia zeinek zeini kafiatara gero, Bai, ez da. fakultadien. Bai. Bueno, Naia, bestak beste, dantza gustatu zuri? Dantza irakasle bai? Bai, euskal dantzakoa. Umiek, nagusizek edo... Badanetik, pixat, bi ondo. taldea, zike bai, helduk eta gaztek Ondo, bai. erra, ez da? Bai. Dantzan aritzi eta, bueno, adrenalina soltateko Hori ondo da, daude hori bai. da. Mai, musika gustako gitarra, zotezu? Bai, bueno, denetik pixkat, musika ingurun. Oso ondo. Eta sortu ere bai, dinot... Prozesun, Oso ondo. Talde bat edo bakarlari? ez dakigu. Bueno, ari zarete baina behintzat. zer? Zertan. Zerbait egosten ari da. Hori da. Bori oso ondo dau. Neskak onkietorri ondo pasa. Mila esker. Hau pasuek. Eta, bueno, egosten ari da. Zakua, geroz eta gehiago dauko jokoan. Gaur, zakuan, 1.825 euro. Ondo. Otordu bat, bidaitxo bat. Emilio
1.800 digazko da, Bai. Emon, 1.800? Nahi duzu 1.825 euro? Bai. Hango ingo aita larramendik azalako lagunak. Bazuek. Nietarri. Lanean hasiko gara, arrasto bat eioka daukagu. Lehenengo, paneleko lehenengo arrastoa, Peruna jazabuk erantzuten hasi. Putzutik putzura, dabil beti. Aurra. Igela. Xapua. Gertu, Hankarik ez, baina isatxa bai. Zapaburua. Bai. Errebotean erne ondo. Laura hogeita puntu, Peruta naia. Mikel Aritz, ondo hasi gara, Usaimin Jonarekin, ia orain, bigarrenean zer gertatzen den, bigarren paneleko lehenengo arrastoa, jaien ondorioa izan ohi da tamalez. Ajea. Zaten da, bai. Zer gehiago? Logurea. Baita ere. Zer? Zikinkeria. Nola? Zikinkeria. Oso ondo! Ondo, beste puntu. Oharrak eskatutan hau, zer gertatzen da azken aldizen? Ze zikinekara azken aldizen? Lehen ezkinen hain zikinek, Lehen bai? ez, gure garaian ez, Ez, lehentxu hau, orain zikinego ez dana? Zikinego eskara? Peru, zer Horrek argazkizek eta dana, zikinkari Zuparranda ziketa? zer egite duzu, txukun edo zikin edo... Nik txukun. Haure ondo. Ados, Baino- pisa komunean. Bai. Ados. Zikinik ez, mesedez. Vale, listo. Lehenengo arrastoa 3. taulan. Inguratuta sentitzen da. Zeote da. Pertsona. Pertsona? Zer dizen, Espiatua. Mikel Aritz? Paso. Finlandian asko aurkituko duzu. Hora? Gazteluk. Peru naia? Paso. Entzirak? Han, Wikipediatik. Pasando! Lauro puntu, Mikel eta Aritz. Hasi gara, Peru naia, veteranoen leku hartuta. Hartu lekua, Imintzio Garitzeko ere, Mikel Aritz bestaldean. Denbora. Pintxatu, eta hasi. Polizia. Pero- Trafiko zuzentzaria. Udaltzaina. Bai, Oso ondo. bai. Apaiza, mesatara joan, monjea... Batalloa. Ez, zelan da... Batalloa, jaunartzea, Hori bai. lehenengo jaunartzea. Jaun hartzea, bai. Bi pertsona, bi lagun, kotxe kotxe gidari eta piloto bat. Ez, kotxea ez. Hegazkin gide... Itxasontziko kapitaina eta kopiloto. Bi lagun dira, hori Bi lagun? azaldugu. Lagun. Non daude? Itxasoan, Eta, itxasontzi batian, Transatlantiko ez, nolako da itxasontzia? erreskatekoa, Ez, Ez, bidaiatzen duena, da, ez... ez, Ez, da. ferria, ez, Lantza. hidroabioia. Lantza azkarra. ez. Submarinoa. Ez, nolakoa da, bikote? Ja, Zer? Itxasontzia hundia. Itxasontzia hundia, azkarra, txekia, Bi lagun non? luzea, Non? trainerua, Trainerua. Batela. txalupa, bai egin zio zer, Ah, dirua. txampana purba, dirua, Jate jakea. batean. Bi lagun oporretan, jate batean. Guztiek ez dute zure jakintza jatei buruz. Zen, daukate, Kike izena jarri nion. Errelegoa mantzi danean, eta antxe dago. Oraindik ere, jola dago. Erabiltzen zu? Ez, erosi nuen ez erabiltzeko, baina erabiliko dugu. Aurten gudan bai, jaski. Ba, jake bikini berri bat erosiote bai joan Jate beharko gara. badaukagun, hori da. Bi, berroina puntu! Zue txalupa nahiago, Mikel Aritz. Bai. Edo ez, kontuz, jate ere hartu gorukete. Jaterako ez dago. No, ba, hortarako bidean, imintzio batzuk. Bueno, Aritz, Madalenatan jatien. Ez, Ez. Belerun Portuen zuten hobeto. aurrekoen. Ez, arraulari izan dagoen ez. Ah, ondo, vale. Traineruan Orduan, hobeto. Traineruan hobeto, Orain leku hartu ondo. mesedez, nahi eta maiu bestaldean. Dikote, puntutxo batzuk, lehenbizikoak. A ber. Debora, Zuk egin lehenengoa. bai, banatu ditugu lanak. Hasi. Aba, Miguel. Irakurri idatzi etxia, Bai, eliza, Ikastola. begiratu, idatzia, Ez, zer da hori? Ikastola Etxea. etxea Etxe bat, pentsatzen, izan kuadro daiteke. bat, Ez. Zer da bera? Etxe bat aipatu da? pintorea. Arkitektoa. Bai. Hori bai, oso ondo.
Zombie. Oso ondo. Erioia. Oso ondo. Zer da? Non gauden badakigu. Bai. Azafata. Eta? Bidaiarie. Bai, oso ondo. Oso ondo. Ondo, Mikel. Ondo. Egin duzu ikastaroren bat edo? Gena tu. Hegazkina, oso segurua da. Bai, keinu gata, no botatu gara. Bai, askotan nintzen gara, txaldekua eta Hori. putzegin da... Ateak hor, eta... Ondo, Mikel Aritz, ondo, nahi amai esmatzen beba, 60, hau pasuek. Ez dakite humanidade digital globaletan gorputza adierazpena eta lantzen den? Denetik ite du pixkat. Denetik. Denetik. Imintzioak ere bai, hartu lekua. Peru nahi abestalean, 3. eta azken erronda. Denbora. Begiratu ondo, Eta gozen? Gidaria. Bai. Tren gidaria. Errepidea. Zer da hori? Ataskoan non... Alegia nola esaten zaio horri? Karabana. Karabana, autoilara, bai. Tirolina. Oso ondo. Abeslaia eta paparatzia. Zertan ari dira, ez da paparazzi bat. Ez, bideoklipa grabatzen ari dira. Bai. Bai. Hori abeslaia eta bideoklipa grabatu da. Bai, musikaria ondo, ondo. Bai. Ondo. Naia, Mai. Eta bereziki Mai. Ja, bideoklipa badaukagu. Bai. Zata zaigu igual proiektuari izenik ez daukagu, ez? Baina bideoklipa bai. Orduan. Ederto, danak asmatuta beste 60 puntu bonatuko ditugu. Eroglifikoak, Peruta naia. Zebekasi eredu emoten bestiei. Danak asmatu Peru? Bai. Espero. Venga, bai. Lehenengoa denpora. Non utzi duzu arropa? Zein doi? Ka. Nor da? Ez dakigu. Ez dakit zeinan. Kajoian. Ka. Kaxoian. Nor da? Nor da? Apa Peru? Nor da? Mikel Merino. Kamerinoan. Hori da. Ka eta Merino, realeko jokalaria han, Kamerinoan. Peru aipatu dut, naia segituan begiratu diolako Peruri. Zena ez zela, bueno, jakitekotan zu jakingo duzu, ezta? Ba, zeni atletik zalia bi, gutxi. Ez da gutxi, Geba, zenatu do zalia. Hala ere hau jakintza orokorra dela, Bai, ba. esango nuke, ez da talde Berina. kontu bet. Vale. Peru naia, venga, bigarrena, denpora. Zuaitzean dago? Auntzerlea. Erlautza. Bai, gehiago, venga, bai. Hibrido batzuk badabiltza eroglifikoetan agertuko dira. Hibrido batzuk, kasu honetan erlie, hasier ikusten dugu, hauntzaren amaiera, erlauntza izan da, hau pasuek. Jota, animali honek ematen du mamia eta eztia dio erean. Ez da uzait, hibrido hori, Uf. Zabalduko dugu granja bat edo. Ez. Berroita gar puntu, ondo, bikote. Ez, Mamia egin eta eztia ere ematen du. beldurra moten horien. Mikel, alakorik Wikipedian topatu dugu noizbait? Ez. Animaliarik bitxiena Wikipedian? Animali bitxia badaude, Bai, tardigradoak eta... Nola? Tardigradoak. Tardigradoak, berandu irizte dira beti, eta... Bueno, mesedez, ba. Oso bitxia dira. Bai. Mikel Aritz, eroglifiko pare bat zuentzat, lehenengo hautxe denpora. Gipuzkoako udalerria da. Lizartza. Oso ondo. Oso ondo. Liz, Taylor eta Liz eta Artza, Liz Artza. Oso ondo. Pasatzen gara bizikletan eta... Pasatzen zara, bizikletatik? Bai. Azkar Bueno, gainera. Liz Artzatik bizikletan. Dau gainera, Bai, Herri polita, Mikel Aritz, bigarrena denpora. Nork asmatuko te zuen... Gu. Bai? Gu Botillak. Botillak. Gu botilla, Urak. Ez? Botillak. Ur bai? Ur. Eta gu esan zube bai, Mikel? Nork asmatu? Guk. Ur. Zematur. Asko. Asko, pila. Gu, Urpila. urpila. Gu, urpila.
Gurpila. Sekolako asmakuntza baita. Bueno, bitik bat, ondo dago, bikote, 50 puntu. Nahi eta mai, ze moduz bestienak? Bueno. Bueno, Batzuk. zebunak egiteko gogoz, seguru. Bai. Lehenengo da, denpora. Ezin dut amaitu, Sudokua. oso ondo. Xu, xia. Lehenengo parte bakarri behar dugu, xu, do, nota, eta ateak kua. Sudokua, oso ondo. Mai ere pozik, Oso, Oisa? biziki. oso ondo, biziki. Bigarrena denpora. Non izan zinen iaz? Vietnamen. Oso ondo. Zio. Biet sodioaren zeinu kimikoana, Vietna, amen, apaisak, Vietnamen. Eta polita ikustea maik nola deskurritu den nahia ona dela, erokitzetan. Oso ondo nahia, benetan, segulakoa. Egun puntu, bikote. Zazpikitxo bat, idazki orain. Oso ondo. Izkera ere aldatzen ari baita, gaur egongo gazteek, eta, bueno, asko ematen den kontua laburdurak, alegia, esan beharrean, bihar deituko dizut, bihar deituko, gero hitz egingo, Ai. bai, gu diogu, Baina pixka bat, izkera honekin bat egin da, Iruñeko, parke batean, topatutako kartela, ikusiko dugu, gazteleraz dio zonas berdez, eta euskaraz, berdeguneetako. Bihar geratuko, bai, non, berdegunetako, bale, gero deituko. Eskerrik abizatziarren. Bueno, txalo ero bat, animo. Gero abestuko, ez orain abestuko dugu, Andoainen antza koreografia ere gehitu baitiote. Bardineko estaten da, abestuko edo abestuku? Abestuku. Gaur, abestuku? Doia, aritza sartzen dugu. Berbieraz, denok Ondo. eta. Andoain prest? Bai, noski. Bat, bi, eta hiru. Wow. Ondo, bai. Peru maia, lehenbiziko eskua, lehenbiziko komoina jokoan, aurrera? Komunera, bisita. Peru barranda mezelaxe. Zein da argazkiko txirrindularia? Mark Cavendish, Mats Pedersen, Sam Bennett edo Jasper Philipsen. Sam Bennett. Errebotea. Philipsen. Philipsen. Ondo. Zu ere, Aritz, bizikletan eta? Abatzuk? Txirrindoria, izalea. Bai. Baina egin, Ez. korri. Ez, erloju hori bada. Aldena. Aldena, ondo. Beste bezala. Pero naia. Beste zein izenez ezagutzen da, marmoka hau. Gazatarta, opila, flana edo arrautza frigitua. Arrautza frigitua. Bitxia, Ez busti ez error, Bai, kontuz. Rutio, Bai. Eta entzun? Egitazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean, bakoitzean, txoko bat bortutiz nire bihotzean. Holan. Zehit, ezkutatu dugu La Topadoraren musu abestian. Masail, Bekain, Espain, Begi, Masail. Masail. Spain. Belarri ertzean, espain bakoitzean, Espain. txoko bat bortutiz nire bihotzean. Zondo, Dinot? zer? Zauz, Arropa holan? honekin ez... Claro, es que... Gehiago golfean ibilitu. Topikoak gauzteko daudegu hemen. Mikel Aritz, askatu nahi? Ez. Nola esaten da soinekoa, behorlegin, kotiluna, astiria, xisa edo zaia? Bai? Astiria. Rebotea. Kotiluna. Bigarren errebotea. Zaila. O batzuk? Aurrera. Hau bai, arbo honekin. Peru naia, ze urtetan kaleratu zuen Black Eyed Peas taldeak abesti hau? 2006an, 9an, 12an, 2017an. Good night. 2009. Ondo, Peru. Zema pasada? Bai? Zeharin pasaten da, Bai. denporie? R letra, askatzeko aukera, komunera bisita, azalpenak dio, askorentzat kaltegarria izaten da eta tripako mina eragin dezake. Aurrera. Bai.
Zein da argaziko herria? Tolosa, Mutriku, Lasarte Horia edo Eibar? Eibar. Berto. Kabatzuk. Horrela ingo dugu. Nor da argaziko abeslaria? Jon Astigarraga, Jon Muñoz, Jon Castañeda, Jon Arregi. Nola da? Jon Castañeda. Eh? Jon Castañeda. Jon Cas, bai. Te batzuk. Askorentzat kaltegarria izaten da eta tripako mina eragin dezake. Nahiak eta mailik badakite, errebotearen zai. Aurrera, bikote! Noiz ospatzen dira Santa Ana festak? Uztailaren 23an, uztailaren 26an, abuztuaren lehenean edo abuztuaren 4ean? Uztailako 26an. Oso ondo. Bi. Bai? Bai. Zer? Beharrezkoa bilakatu da parranda osteko kebaba. Kebaba? Gozo da kebaba? Baba da. Bai, hombre, eso goña. Oso ondo. Tripeko mina, Sabel lutsak ematen du. Bai, Kebabak bete, ez. hori da. Bai. Mikel Aritz, bigarren eskua zeuena izango da. Eta honela dino, mundua suntzitzean. Zenbat urterekin hil zen Mikel Laboa? 71, 74, 79, 82. 74. Mikel Aritz, non kantatzen dira Marijesiak, Tolosa, Mendaro, Gernika, Lumo, Azpeitia? Gernikan. Oso ondo. Fin. I letra. Eta Zabarra, bastanen nola esango dugu? Txakala, Txarra, Lakatxa, Lakarra. Txakala. Irutik iru. Te. Entzun? Fire on fire, we're normally kids with this much desire, together we'll win. Ze urtetakoa da Sam Smithen Fire on Fire abestia? 2016, 18, 20, 2020. Errebotea? 2018. Mikel eta Aritz. Ze garaitan landatzen dira tomateak? Negua, udaberria, udazkena. Udaberria. Oso ondo. Ari gara pixkanaka. Aurrera egin eta... Ze gertaera lazgarri izan zen Durangon 1554 urtean? Sutea, izurritea, sarraskia, uholdeak. Sutea. Oso ondo. Eneko Agirre Bengoa informatikariaren hitzaldiaren izenburua da eskutatu duguna. Bai, saiatuko gara. Mikel esan. Adimen artifizialak euskaraz egiten ote du. Ez. Te ikusi zu ez da. Egiten horretarako te beharko genuke. Bale, hor dau. Nola jarraitzen du tok taldearen gau eternal bat kantak, bagara jadanik ez nazni, ahoetan irri ez gauz bi. Bagara jadanik. Ez nazni. Ez gauz bi. De. Badu askatzeko. Bai? Adimen artifizialak euskaraz egingo ote du. Mikelek dio. Oso ondo. Bigarren komodina, Peru nahi azen. Lehenbiziko biak ja jokoan jarrita, 3. bila. Nahi amaili. Bada ezpada. Zein urtetan sortu zen Loraldia festivala? 2010an, 2012an, 2014an edo 2016an? 16.
14. Osondo. Batzuk. Eta entzun. Irakurtzen ikasi duzulako eta topa egiten topatuko nauzu pasamortua. Nola du izena Iker Laurobaren kantu honek? Klima aldaketa, bero zoroa, mundu eroa edo klima aldaketa. Mundu eroa. Klima aldaketa. Klima aldaketa. Bai. Santos politxea, Oi. Ene. Nahi amaili. Hauetatik, ze herrialdetan dago Katxenjunga mendia? Pakistanen, Txinan, Indian, Japonian. Txina. Rebotea. Indian. Ondo. Batzuk. Zein da argazkiko aktorea? Lord, Charlize Theron, Brie Larson edo Nicole Kidman. Brie Larson. Nicole Kidman. Mikel Aritz. Charlize. Charlize Charlize. K. Bada espada, dio enuntziatuak. Ze instrumentu entzun dugu? Guiro bat, kabasa bat, agoko bat edo klabe bat. Nik ez dakiz zer. Kabasa bat. Bai? Agogo bat. Guiro. Guiroa. Bai. Bada espada, Mikel Aritz, Gorka Urbizuren tren bat abestiko hitzak dira. Ogarra den ontzat beraz. Zenbat milioi biztanle ditu Nepalek? 30 milioi inguru, 40 inguru, 50, 60 milioi inguru. 50. Egotea? A ver. Naia? Nepalek. Zer? Bai? 40 milioi inguru. 30. Ondo. Eta? Zalpenaren berri izan da ere. Nahi amaili. Datzerrirat joana azen entzunen duzu eskualerrietan. Zein hitz ezkutatu dugu Gorka Kennerren abesti honetan? Parra, negarra, oiua, algara. Negarra. Bai? Hots fin. Bota. Azen egarra entzunen duzu eskualerri. Zuzen, ondo. Ta... Bi aukera, askatu edo abestu. Askau. Bueno, Kantu bat egin dizut, gauak okertzen diren unerako. Ez mierda. ai, falta da, zerbait hor? Puntuak irabazteko aukera, neskak. Ze hizkuntza da? Osea, bogazuen hori, Hungariera, Turkiera, Bosniera edo Portugesa. Zdravo, kako, stožez, stvari. Galdetzen du, batek. Hungariera. Ire auskera izan da, kaso, zer dut. Bosniera. Bai, Osondo. eta hirugarrena, errebotean? Kantu bat egin dizut gauzak okertzen diren unerako. Kantu bat egin dizut. Esantzut, Ondo Peru, esantzut, diskoko kutxunenetako Bai. bat trena izango dela, toki, markagailuetara goaz, 583 komodin, Peruk eta Naia. 260, Mikel Aritz, Naia Amaili 280. Zein da zuzena, talde bat agurtu aurretik egin beharreko
Azken ariketa. Ea, Lehenengo errondan jakin nahi duguna da, Ingalaterrako hiriak dira. Coventry, Birmingham, Liverpool, Leeds, Sheffield, Brest, Manchester, Leicester, Galway, Bolzano, Oxford. Liverpool. Northwest England eskualdean. Birmingham. Midlands, konderrian. Manchester. Manchester. Bai, Ba oso azento berezia dago, Bai. Peru naia. Oxford. Baderna oso onak. Han. Mikel Aritz, Leeds. Do, naia Maili, Leicester. erdialdean. Ingalaterra erdialdean dagoen iria. Bai, Sheffield. bai, zuzena da. Mikel Aritz, Coventry. Coventry. Zuzena da? Bai. Ondo, horrela puntu. Bigarren errondaragoaz eta bigarren errondan adi. Mikel Aritz zeuek erantzuten hasi, Nemoren bila, filmeko animaliak. Pailazo arraina, igela, pelikanoa, dortoka, momotxorroa, itxas sagu, arraparia, marrazoa, globo arraina, itxas zaldia, marmoka kaioa. Payaso reña. Protagonista, bera? Naia Maili, Marrazoa. Bruce, marrazo zuri, vegetarianoa. Peru naia, Itxarzaldia. Nemoren ikaskidea. Mikel Aritz, Marmoka. Agertzen da, bai. Naia Maili, Kaioa. Peru naia, Globo arraina. Globo izenekoa. Mikel Aritz, bi zuzen. Lortoka. Crash, dordoka, hippia. Naia Maili, osatzeko aukera. Itxasagu arraparia. Hau asmatutakoa da. Peru naia, Komodina. Noski. Eta pelikanoa, 180 punturekin. Hirugarren errondaragoaz, Naia Maili zeuek erantzuten hasi. Etxe horratzak dira. Empire State Building, Shangaiko Dorrea, One World Trade Center, Taipei Eundabat, Mike Towers, Chrysler Building, Building of Fire, Constance Tower, Shard London Bridge, Tower 42, The Gherkin. Empire State Building. New Yorken. Shangaiko Dorrea. Shanghai. Bombay. Mikel Aritz, Chrysler. Ondo, art Zerra. deco estiloan, bai. Naia Maili, Taipei, Eundabat. Taiwanen, bai. Peru naia, One World Trade Center. Berrunda berroita metroko altuerarekin. Mikel eta Aritz, No, esa. Tower berrotabi. Gulego etxe horratza dau, bai. Naia Maili, Shard London Bridge. Ez, kitxe. Ja, baina eski ez dakit. Ondo, ondo. Peru naia, Komodina. Bi dituzu eta. The Gherkin etxe horratza. 180 puntu. honela geratu zaizkigu markagailuak. 880 puntu lehenengo markagailua Zarautz Oiartzunen. Aretxabal eta Bermio 610, 280 Lazkau Zurbil. Naia eta Maili. Pena, Bai, izan da. Gaur eritxi eta areriek egitzi dute lanak erraz jarri. Gustora aritu zarete? Bai, bai, bai. ondo. Pasai, eroso, fikiratza. Bai, bai. Eta aldi berean, aritz, pentsatzen dut. Bueno, Irakasgirekin hitz egin gauzak eta- hobetengo dira, bai. Ahí está. Azterketetan sorte hona izango duzue, seguru. Baita etorkizunen ere, bikote eskerrik asko! Eskerrik asko, Aurreko sokatira bera errepikatzekotan ba, Peruta naia. Zema komodin eta zema puntu eta ondo, Horroi. Ai, a ver. Mikel Aritz, zuek
Euskadi Irratiko kirol kazetariak dieten moduan, sendo, harrokeriari gabe. Hori da. Baina aurrera. Bai, aurrera. Hori da tabalekoa, sokatira dator. Gaur, erantzuten lehenak zuek. Beraz, hartu lekua, sokatirara goazeta. Denbora. Zein sustantzia mota neurtzen dira litrotan? Likidoak. Ze telefono zenbakitara deitu behar duzu Europan, larrialdi kasuan? Bat bi. Bat bi. Mehatzaldeko ze herritan dago Zugazti eta Aisialdi gunea? Trapagaran. Bai. Zer dago Urruñan eta Iruñean, baina Durangon ez? Eine. Norri izan da aurten futboleko euskal selekzioko hautatzailea? Jagoba Arrasate. Zuzen. Nola jarraitzen du? Bizkaia maite, atzoko goizean ikusi zintudan soineko... Zuriz. Jantzita. Hori bai. Uruen ordegi. Ze liburu argitaratu dute aurten Idoia Torregaraik eta Zaldieroak. Paso. Mikroipuñak. Ze familia harreman dute Lur eta Amets marrazki bizidunek? Anai arrebak. Osondo. Ze herritan dago Sagardo Etxea museoa? Estigarragan. Ondo. Kristal polita beti bustita nahi dugu udan, badugu neguan, zer da? Ura. Izotza. Ze herrialdetako emakumen jantzi tradizionala da saria? Japoneko. Indiakoa. Zenbat mauka beharko lituzke olagarro baten jertxeak? 8. Zenbat egun iraungo ditugu Gasteizko azken arrok jaialdiak? 3. Ze kolore da nagusi pesto saltxan? Berdia. Berdia, bai. Zelandu izena surflariek hotzetik babesteko darabilten jantziak? Neoprenoa. Ondo. Zemagarren mendean egin zen lehen hegaldia globo aerosatikoan? 19. 18, zema litro ardo sartzen da 500 mililitroko ontzi batean? Litroti. Bai! Ito gara. Perutan aia, zer esan? Osan dozabiltzela, baina... Botila nola ikusiko dugu, erdi? Utxa. Bai! Bueno, tarteka badakizu. Pendulu ez da erortzen zuen aldera bai hortxe salzi, Urrengo miluzen besta aukera bat. Apazue! Baikote! Mikel Edaritz, bigarrenez jarraian, finalean, Zaguaren atarian. Ondo, 175 euro irabazi ditugu. Berriz ere arzakenera joan nahi genuke. Ez da heltzen horrekin. Ez da? Batentzat. Batentzat ez da. Baina honekin bai, Ardogabe izan beharko litzake. Honekin guretzat ere bai, gonbidatu nahi izatera. Gaur, zakuan jokoan, 1825 euro. Horrekin, ez da? Ondo. Labor joan. Labor. Publikoa gonbidatzeko. Baina txalo hauek, handoingo aita larramendi ikastolako lagunentzat. Eta txekuei horra gurekin mote egiteko momentua bere ala iritsiko dalako. Bueno, esan dugu, arrotu zara Lizartzatik bizikletan ibiltzen zarala. Arrotzeko motibo gutxirik, Ze bizikleta dako zu? Elektrikue? Errepideko bat, bigarren eskukoa erosi nuen. Oso ondo. Bitu, bizikleta elektrikun ibiltzen nahi ni landatatik. Bitu ze ondo. Gero mule batzuk jan, eta hori da zure plana, ondo, liburu batzuk. Mikel Aritz, bueno, Aritz, zeo zer esan zu, bizikleta sale, ibiltzen zara mendiz, errepidez? Ez, sale ikusteko. Sale ikusteko, egiteko ez? Egiten ez dut egiten ez. Eginez, Mikel. Nibe ikusteko. Ikusteko bai batek eta bestiek? Bai. Bueno, balio garra izan daiteke, Esaten batzutien, txirrindularitzan zer dan lasterketa, klasikoak zertzutien? Egun bakarra irauten duten lasterketak. Hori argibide moduan, zu egite batez letxekoei, da aplikazioa erabili behar dutenei. Semea egongo bazan hemen asmatuko leukez danak. Bai, Bai, Aita gero asmatzen dituen? Ez da egipa. Etxetik lagundu eta energia guztia bialdu, finalera goaz, Mikel Aritz. Txirrindularitza lasterketa klasikoak dira edo izan dira. Denbora. Quebeceko sari nagusia. Bai edo ez. Flandriako turra. Tirreno Adriatikoa. Kataluniako Volta. Flesbalon. Gante Bebelmen. Amstel Gold Race. Dauphiné Criteriuma. Paris-Niza. Lombardiako Giroa.
Zuritzeko txapelketa. Egiaztatu eta... Akats, bakarra dago. Eta? Eta... Amaikako osatu! 500 euroak! Buena dira, Mikel eta Aritz! Mikel eta Aritz, iritsi zaigu energia guztia. Basakurako bidean kokatu gara. Horretarako urrezko galderaren erantzun zuzena beharko genuke. Adi, Mikel Aritz, 2 zaharrenak dira denbora. Ondo pentsatu, 11 aukera. 2 lasterketa zaharrenak zeintzuk. Ez ezin da. Quebec, una más roto. Ni Paris ni eso. No, Paris. Zer, Mikel Aritz? Ez Amstel Gold Race, ez Amstel garagardua berria da. 1905ko lasterketa bat behar dugu, 1911ko lasterketa bat behar dugu. 500 euro erakustaldia izan da, Mikel Aritz. Bai, ez da? Sofan egotea txikintulariai begira. Aguntu horretako, bai. Ondo, bere fruituak eman ditu, kirol horrek be. Basako irabazteko aukera, 1825 euro ditugu Milusako zakuan. 2 zaharrenak dira galdetu dugu. Paris, Niza, aukeretako bat. Zuzena da? Lombardiakoa 1905, Katalunia 1911. Urruti ginen bikote, baina ordu arteko lanak primeran egin da. 500 euro gehiago 11koaren trukean. Segi, etapa gehitzen, Bai.